Alde erantziz. Ring, ring, hello! Ring, ring, hello! Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Amets, entzun hau, gaur etxetik irratira nintorren, eta ez da gizergatik, ainorga pare hortan, buruetorre zait, ia urrengo atal batean, bateko gaian, gai potolo bati heldu edo ez. Bakizu nolako dien nolako pentsamendu, ezta? Bai, batzutan etortzen zaizuela Bai, inspirazioa. Edo ez. Eta, gaur bi aukera ikusten ditunez, bide zuzen hartzea eta ohiko gaitara eustea, hau da, seguru eta komplikazio gabe jarraitzea, bakizu, aurraz prestatuko gauzak, esatea erosoa da beti, noski. Edo, nolabait ausartu eta gaiari heltzea. Naiz eta jakin zenbait entzula deserosotu daitezkela, saiokara pilatu daitekela, edo gugeu deseroso egun gaitezkela ere. Eta hain zuzen, eskuetan bastoi bi izango benitu bezala sentitzen nintzen. Bat gidatzen eta beste erakik hartzen saiatzen. Azkenean ez da izar pentsatueten. Eta honi bultak nemilela pentsatuet, Ametsek nola erabakitzen du saioan zer bota eta zer ez? Ametsek izaten du buruan, kriston, zopa, desberdinekin, ditu xitak ezatiak, ditu tofu blokeak, ezakizer, eta juten naiz hortik gauzak sailkatzen, nire prozesua oso berezia da, nik ez dut ordenik, nik dakat kaosa nire buruan, eta juten naiz hortikan tiraka eta teatzen ditut gaiak. Hostia, enuke esango. Zaitzela persona oso metodikoa bezala. Egitan, ematen du pentsatzen zula oso metodikoki. Nire lanak eta hola, nik egiten dut. Hasten naiz baina gauza batek eramaten ditu bestera lotzen bestiakin orduan, hasten naiz kapitulo batean sartzen sarrerako zerbait da, ez gero hau moztuko dut eta sartuko du sarreran, eta juten naiz iten, korta pega alde batetik bestea, plak. Honitzen hiru bidoi batera egiten dena elkar gurutzatzen. Nire lan nahi. Desero osatzen da pixka bate egoera horrek, Nire gide egintza da legoko piezak bezala, juten naiz blokea jartzen, eta egiten dut paret bat, eta esan dut, paret hau ez dijo hemen, paret hau doa beste hortan, orduan, kentzen dut paret hartikan, egiten dut, krak, erortzen dira gauza bidetikan, jartzen dut bestetokian, gero bestia konpondu inberdut, bai, holako zehoz, Vale, eta orduan zuetzea biderdin gehatzen da noitakoa, ez? En plan, ez dakitzein, sino, iten zuaz? Bitu anekdota bat. Bai, bota. Ni batxillergoan nintzenean, gure biologiako irakasleak, bigarren batxillergoan, iten zituen, galdera batzuk definizioak, ezakitze baitze, eta gero potoloa, ezakitze punto 100, baina amarretik, lau edo, galdera potoloa zela garatzeko galdera. Galdera, ez, maiuskulaz. Beti ematen zizkigun bi aukera, selektibitate estilora izango zen, enez goatzen ja, egiten genuen selektibitatean. Eta ematen zizkigun bigai potolo, imaginatu dela, zelula prokariotoak, edo ADN-a, eta zea, berdin da, jazta. Eta orduan, esaten zigun, aukeratu bertzute bitako bat. Vale. Behin aukeratzen zutela, ez inoiz biderdian aldatu aukeraz. Ja, erabaki duzue jarraitu aurrera egin, ni nintzen hasi eta parrafo bat idatzen denen ja zalantzan jartzen zena, bestia aukeratu bernun, hau ez dakiten ondo garatzen, bestiak inateak con una marra eta honekin suspendituko dut, ez dakitze, uste dut baten aldatu nula galdera, egin berretzena niko egin beti, vale. Eta beti aukeratzen nazen justu aukeratu bernuna. Vale, eta bukaeran azterketa berrira kurtzen zenun oitako batzea? Ezakit, ez dugu gogoratzen. Ni ez. Ni gogoratzen naiz, adioz, matematiketan hanka sartze desenten ditula, ekuazioetan eta hola, minusak eta plusak gaizki kopiatzen ditulako urrengoan, holako, orduan, birpasatzeana, eus igual ez, ezakit. Ni matematika no kamatxin apenas, así que ez nik enun errepasatzen inoiz. Zan, como, indeuna inado. Eta nokin goaz, eta zengo jo bizitzai. Eta zuzur erabakitan, izaten zu momentu batean, erabaki izaten dituzu autozentsura momentuak? Programa honetan? Honetan, justo. Gaurko saioan, agen gaurko saioan ez, baina izan ditut edo izango ditut ustet. De hecho, esango nuke. Baina hori horrego ikusko dugu ez. Autozentsura ez da nahi zara bentsi bertan? Bentsi bertan ez. Esatea ez da ezer larri ez. Ikusiko dugu zemuz joan gaurko saioa eta zemateko zentsura dagoen. Marite Bidarte teknikan eta Ametxeta Egoitze mikroan alde hontan, hau alderantziza. Munduko inkonformistak entzun, zu, inkonformista number 1. Elatu denda baten sartu zara, 27 zapore dituzu, zein erabakiko duzu? Tik-tak. Pistatxo, mango, urra, zein? Ferrero, koko kafe? Tik-tak, zein? Ezin badugu denboran atzera egin,
horregatik batzuetan zaila da erabakiak hartzea. Kea ez da katelu berora itzuliko, itxaso ez da iberiatuko. Ezingo naiz nire amaren xabelean berriro sartu. Iragana, iraganda. Ezin dira 13 urteak errepikatu. Udaberri berri bat dator, baina ez iazko bera. Zer erabakiko duzu? A ala B. Zer erabakiko duzu? A, seguru? Zer erabakiko duzu? B, B, Denbora daramago azalean eta erabakiak esku aurrean. Esan zidaten, imaginatu semaforo bat. Proiektatu zure erabakia etorkizunean. A erabakita, ze kolore du semaforoak? Berdea? Ez? Orduan B. B de erabaki zuzena. Hori ere, gorri! Erabakirik ez hartzea, erabaki bat hartzea da. Denek erabakitzeko aukera ez izatea ere, batzuen erabakia da. Guri pilatu egin zaizkigu erabakiak. Erabakitzera behartzen gituzen galderak pilatzen zaizkigu. Erabaki zerbait. Gero, erabaki ez duzula inoiz gehiago zerbait hori egingo. Adibidez, ez duzula inoiz gehiago flekioa moztuko eta gero, ba moztu. Erabaki zerbait, baina erabaki. A, ala B. Erabaki bakoitzaren atzean zu. Zu zure izatari forma bat ematen saiatzen. Berez, ez dirudi horren divertigarria zen gertatuko den jakitea. Baina ondoari naiz. Osea, horrela egin behar da. Hau da erabaki zuzena? Xakeko jokalde honena edo bakarra. Ezin dugu denboran atzera egin horregatik zaila da batzuetan erabakiak hartzea. Baina zu, inkonformista number one. Izan zaitez, pixka bat ausartagoa eta heldu zure erabakiak. Askatu ambizioa, antizipazioa eta kontrola. Erabaki A ala B, edo AB, BA, ABBA, BAAB, ABAB, BABA, BABO, ABAN, CONO, edo ACAB. Erabaki zerbait. Baina erabaki. Smack, crack, shack-a-lack. Tie another one to your back, baby. Hey, kids, rock and roll. Nobody tells you where to go, baby. Hasi aurretik, biko bastoian hasi aurretik, esatea gaurko hasierako testutxa ez dela gurea, badela Mejillon Tigre kolektiboa da, Mejillon Tigre taldearen poema bat, Bai. eta... Gurean izan genituen lehenengo denboraldian, Amandre Gorenaren atalean. Hori Ikusi da. baldin baduzu, Bai, izatez, bigarren kartan, Arkano Nagusietako Bai. bigarren karta da, eta gaur ere bigarren saioa. Egia da. Eta egin gabiltza. Esatea haiek argitaratutako fantzin batetikan hartu degula hau, fantzinak ez da gizizten daukan, Mejillon Tigre zen hau. Da oso fantzin zoragarria. Eta pentsatzen dut, haiekin sare sozialen digitalen bitartez kontaktatuz, posibleko zenuketela lortu ere bai. Da zoragarria eta daude haien mankizunetako poema pila bat hemen bilduak. Horien artean, erabakia. Izan hau poema hau eta gaurko... Eta kasualidadez. Kasualidadez ez, kasualidadez ez, justo erabakien inguruan solastu behar dugu gaur, eta hain zuzen, erabakien inguruan ari da, hemengo gaurko poema hau ez. Zuk, izan dez horrelako momenturik, en plan, zingo, adibidez, izozki bat jaterakoan. Nire Donostin gertu izan zait. Zapore hartu, eta ultra klasiko horra bat naiz. Enaiz berezik holakoa. Eta gaina nik ditut zapore batzuk lehen, denetik jaten nunean, tiramisu, kafe, nata, gustatzen zitzaizkien, eta gero aldatu nezaken baten bat. Bino normalian banitun batzuk ja fijatuak, eta nintzen, jende, eta banitun lagunak eta en plan, jende petardoa, eman goiara, eta pratuko, eskiz dakit Jesus, nire bitartean elatua urtzen eskuan jaskatuan ekalako. Ni horrek ematen lotxa ordu nuke ingo beharretena da persona da referentzi moduan hartu eta berak ingo duna egin. Eta berdin gertatzen poteekin. Hau da, lehenengo poteetan da, como, zen nahi zu, eta beti esatet, zuek zen nahi zu. Niri pasatzen zai. Zu zen nahi zu. Eta orduan esaten nik, nik ere bai, izan, eguardeko mogitan izan zurito bat, mosto bat, izan... Ez berdina, mozkortzea goaz, da tragito bat eratxea goaz. Ez dakit erakitzen hori. Ez dakit, gaina itezit deserosa, como eskiperten zait erakia. Osa, zure iguala, kaina bat nik ere bai, ebaki bat ere bai, sabes, berdin zait. En fin, gaurko karta, biko bastoia.
Biko Bastoia. A ber, Radio White Smithen barajan, Biko Bastoian kartan gizon bat agertzen da gaztelu baten gainkaldean. Munduaren bola bat eskuan duela eta bastoi bat lurrean finkatuta. Bai, hau da kartan agertzen den lehenengo bastoia. Beste bastoi bat haren ondoan dago horman oinarrituta. Bai, osea, hemen gazteluan gainkaldeko horman hontan oinarrituta. Kartaren simbolismoak etorkizuneko plangintzetarako ekartzeko unea dirazten du nolabait, ez? Pertsonaia honen bitartez. Zabaldu nahi den bide berria aztertzen ari da nolabait, ez? Ta horretarako kontzientzia global bat taliergoa beharko ditu personanek, ez? Kartak ambizioa, perspektiba, zabalak eta aukerak simbolizatzen ditu. Radio Whiteen proposamen honetan, bai? Karo, zer gertatzen da mait hort bertxioan, dala guke, demaraldi honetan dakizunez, gabiltzera biltzen bi tarote karta multzo, apur bate lanketa egiteko. Bertxio honetan, mait hort bertxioan, kartak ikuspegi modernoago askentzen du, ez? Baina jatorrizko simbologia mantentzen du. Kasu honetan ez daukagu pertsona bat munduko globoa eskonduela, baina bai mapa bat, ez? Pertsona bat kotxe baten gainean dago eserita munduko mapa batekin. Zabaldu nahi den bide berria aztertzen ari da pertsona bere. Ryder White Smith karta multzan bezala. Karta honek etorkizun hurbilari beretzen dira bait. Zer egingo dut? Norabide hau ala bestea hartu, ez? Imaginatu zuen burua kotxearen gainean, ez? Maleta kotxe barruan eta esaten zengot, betikoan eutxi, edo aurrera june oruntz, edo aurrera segitzuetan bideiatzen noruntz jokoet. Eta horrek, erabaki honek berak ez, zalantza eta ausardia eskatzen ditu. Bai, hain zuzen ere, esan genuen lehenengo saioan, batak potentzialitatea dirazten dula, eta biarekin aldiz dualitatea du. Orduan, energia bi fokutan banatuta dugu, edo izan daiteke ere beste norbaitekin edo zerbaitekin hartu eman bat izatea, baina badago ez, bi daude lehen bat zenean. Biko Bastoiaren kasuan gainera, gure desira, sormena, gogoak eta bar, bi aukeren artean banatuta ditugu. Ez zertan igual batzutan izan behar bi literala, baina bai ez, ez dago ja potentzialitate bat, baizik eta honekin zer, bai? Orduan, interpretazio posiblenetako bat da, eta tradizionalena edo izango litzateke, badugula jada hasi dugun ibilbidetxo bat, gustatzen zaigun zerbaiten bueltan. Baina, orain sortu da oso erakargarri egiten zaigun beste proiektu berri bat, eta ez dakigu zer egin. Hor aukera daukagu hasitakoarekin jarraitu, ja bide bat egin dugu, naiz eta agian ez didan horren beste betetzen, edo zerotik hasi motibagarria egiten zaidan proiektu berri honetan. Baina galdera da, motibagarriagoa egiten zait benetan, edo berria den enean erakargarriagoa da, bai? Ze mierda berritasunaren kontua, izugarri, maite dut berritasuna, baina ze gorrotagarria da bere hortan hori izate argudio bat. Bai, eta oso arriskutsua da, eta batzutan trampa horretan erortzen gara jakin gabe, trampa horretan erori gehala. Hain zuzen ere lenguan aipatu zen un pixka bat, lehenengo eta ingenunian aurreko saioan aipatu zen un pixka bat ez, proiektu berritan gauza berriak egite hortan ez, badagola beti arrisku batez konprometitzeko gauzekin. Vale. Edo, dena den, esan duan bezala ez du izan bihar ez, bi aukeren arteko zalantza bat bere hortan literalki, eta hain zuzen ere karta honi ere deitzen zaio bidaiariaren karta, ikusten dugu pertsona bat kotxe batean edo mundua daukala aurrean, eta orduan simbolizatzen duena da, mapa bat duzu zure aurrean, eta edonora junt zaitezke, baina lehenik egin behar duzuna da, joan nahi duzun tokiura zein den erabaki, bai? Orduan, bian gaude oraindik batekoaren potentzialitatetik gatoz, eta orain egin behar duguna da, forma eman, ez, energia horri, hau da, potentzialitatea da, oso indartsua eta oso betegarria, baina ez dauka inungo norantzkorik, ez dauka inungo definiziorik. Eta aukera da, ez? Eta batean hemen bian lurra hartzen du, ez da horren intensoa, baina zeo zer egiteko gaitasuna edo aukera ematen dizu. Bai? Bale, ulertzen dut. Orduan, Biko Bastoia, adibide bat izango litzateke, alderantzizkoa kasunetan segurazki, beti amorante berriekin daun zure kuadrillako laguna, edo ez baduzu kuadrillako lagun hori egin zuzara. Beti urrengo abenturarako prest, honek zen morbo duen, besteakin hau egiten dut, eske honekin ezakit zegunetan, ezakit nora jo nintzen, bino, konfiantza minimo bat hartzen hasten den bakoitzen horbaitekin, next! Arazoa beti kanpoan ikusten du, noski. Bere sexu bikote asko ilusionatu egin dela, agobiatu egin dutela, ez dula loturarik nahi, eta agian hor, ez, konpromiso bat hartzeak beldurra ematen dio, ez, aurrera jarraitu eta nora eramango duen egoera guzti horrek. Jo, hemen ikusten dut, klasik hombre. Bai. Klasik hombre bat. Bai da, eta baina arazoa beti dago gainean, entende, eskemakume, beti nahi dute harreman bat, ezakizte, eske gehiagizko lotura, eta ez, konpromiso handia ez, ez dakit den como bizitza, igual da zure bizitza den, esan nuke hau dela como bizitza soserio hartzea.
baizu, como, en plan, pensatzena, como bizan, gauzak esprimitu inbatu dut, orduan, erabaki honek eramango dit muga batzuk jartzea, eta orduan, bizitzak izan behar duen askatasun zea hori, eten egingo da. Ez denan egia. Osea, gaude, denborazin komprometitua, gauza pilatekin gauza txorrada askorekin. Osea, gu kotxearekin komprometitua gaude, adibidez. Kotxeen, osea, esan gora bera guztikin, gastuarekin da ez da izer, eta horra gazu harreman bat. Ziurren toksikoa dana. Dena den, biko bastoia ere, izan daiteke, edozin proiekturen hasiera. Eta orokorrian horrekin lotzen da asko, ez? Adibidez, lagun batek eta zuk izugarrizko ideia izan zute komiki bat egiteko, eta bat delako oso idazle ona, eta bestiak marrazki batzuk egite ditu zoragarriak. Orduan, askotan amestu eta itzen zute altuan, batekoa izango litzatekela, bai, ilusio handia, baina orain lurrera jaisten hasi zeate lana, eta egia bihurtu daiteken zerbait da. Orduan, definitu egin behar dira gauza, bai, zer kontatu nahi dugu. Komiki bakarra ingo dugu, edo ingo dugu serie bat kapitulo batzuk izango dituna eta bananduko ditugu desberdinetan. Ze argitaletxerekin hitz egingo dugu, zeinen ideia gustatzen zaigu. Energia mugatu egiten desan bezala, baina hasten gea ja prozesu horretan, bai? Etortza dizu zerbait burura, adibide honekin? Ez, zer? Joder, alderantziz. Ez, bai, joder, bai, egiten zaizut, ginen bateko bastoan ginen, hasieran eta de repente barra definitu. Eta gara, zertatzen da, horrelako proiektu bat ematen du dela, simplemente irratera etorri eta egitea, baina atzen daukala lan pila bat, eta balin magazu lan pila bat gera parte bizitzan, eta orokorrean ez, dinamika, lan asoko dinamiketa balin mazabiltza, pues gertatzen dena ez daudela manga por hombro iten gauza guztiak. Hemen, ja ez, bigarren denboraldian ja ez. Esango dugu ez. Oso antratu gaude, bai. Hombre, a ver, amets, dakau dokumentu bat, dituna pestaña pila bat, eta gaudena superantolatuan, nahi bentsat buruan eko ordenatuko doakit, guztionekin. Bueno, ezagutxi. Ez ez zuritzen? Asko beto degula? Baiet. Ja pasa degula inkluso biko bastoia. A ber, bendikan, alare, bigarren atalean gaude, bendikan tarte handia daukaguan kasartzeko, 10. iritsi arte. Amets, osea, ez egitan. Osea, hau da, energia, deabra energia. Ez, jazta, ratzea. Bai. Vale, dos. Bada ere karta bat... Pixka bajonero irutzeite, diatzu, no? Nero supermot. Ez, kontra eramatik batek antzen, beste gabe. Por la pura ilusión de llevar la contraria. Zera iztua. Bada ere, biko bastoia nire ustez ibilbide artistikoarekin zerikusi handia duena, eta segurazki aktore idazle musikari asko sentituko dira identifikatuak energia honekin. Hau da, lan seguru bat utzi, zure ibilbide artistikoa hautatzeko izan daitekela alo Ana Milan, zintzula ikusentzunezko karrera edo kazetaritza karrera bat, hasi zen lanean, onartu zen benetan horrek etzula betetzen, eta momentu batean utzizun, ezakit horrela izan zen, edo pixka mitifikatu duen gero berak nola kontatzen. Bai, evidentemente. Antzezpenean... Narratiba pertsonak inbartia mitifikatu. Noski baiet. Osea, norbere historia inbarta kontatu, izango azan bezala, ez dakit. Zure izango historia, evidentemente. Eta orduan, nahizun mitologia utzia sartu. Bino orduan, momentu batean konturatu esan, pues igual ez, hasi dut bide hau, kasu honetan izango litzateke ez, baina enau betetzen benetan, eta hartuko dut benetan egin nahi nuena, eta orduan antzezpenean murgitzeko autua egin zuen, ez? Vale. Edo izan daiteke ere, eta hau igual gehiago identifikatuko dute beste pertsona batzuk, zuk ohiko lan bat izatea, badaukazu zure, ez dut esan nahi, zure hobia den, zure artea den beste esparru bat, zure ez du bokazio hitza esan nahi, baina esango dut. Eta momentu batean, arrakasta duelako, zehozarrengatikan konturatzen zea, ja oso zaila egiten dela kudeatzea, bai? Zure lana, dit soldata bat eman dizun lana, eta bestetik, zure afizio zena orain arte tarduan, autu hori egiteko momentu ere biko bastoia da. Vale, ados. Hostia, ze interesantea biko bastoia. Uste nuna baina bastante energia txikiagoarekin ator karta honekiko. Bueno, eske izan daitezke gauza txikiak ere, izan daiteke, batzutan literalki izan daiteke bidaia bat, Osea, noran joan nahi du. Hori igual gehiago baitare, 8 asterekin oso lotu dago, ez bidein kontua. Osea, bideak ekartzituzte baitare, ez energia horrek, ikusiko dugu eltzegan momentu hartan. Bala, nik ekarritzi zut pare bat pelikula, pare bat film. Osongi. Eta espero biak ikusi zena, zedia bi pelikula, bata da nahiko estraña eta beste da nahiko interesantea. Lehenengo pelikula da Before Sunshine, 1995koa, Richard Linklaterna. Before Sunrise. Barkatu, Before Sunrise. Da, espainol izango zen antes de que amanezca. Bai. Ez? Bai. Vale. Egun senti baino lehen. Egun sentiratu baino lehen. Bueno, film hau, esan bezala Linklater zuzendariaren lana da, eta momentu bateko erabakiak bizitza sorako ondurak izan ditzakela erakusten duen pelikula da. Baditugu, hau esan guruke dagoela Parisen,
zeatuta, Ambientatua. grabatuta ambientatua. Esan bai, ez ikusi ez? Ez. Baitu 3 pelikula. Badakit, Gaina, Sunrise dena, ingelesa dakidalako. Badakitena ez, pelikula hau jundia grabatzen zait 10-15 urtero, eta orduan beti topatzen dira, ez daitiri berdinan edo bestiri batean, personaje berdinak. Eta orduan dihoazte, da, kontua da. Historia, Giz, dara Ethan Hawke, Jesse. eta... Zer? Jesse. Ah, Giz esan dut, Jesse. Dela Ethan Hawke eta Celine, dela Julie Delpy. Hauzaz, elkarrez hau zute Biena zenetzen Paris. Bienara doan tren batean. Eta Gizek proposatzen dio gau bat elkarrekin pasatzea hiri hartan. Aha. Celine. Bai? Celinek bere egunerokotasunetik atera eta abentura horretan murgiltzeko baiezkoa ematen dio. Eta bi pertsonaiak zoriaren bidegurutzean aurkitu egiten dio. Eta zer egin, nire bizarekin segi edo repente ez ezagun honekin bidegurutzea hartu, ez? Hori da. Vale. Nola baite biko bastia. Gogoratu dit ez dut zer ikusirik honekin. Bai. Baina pelikula bat zela bi pertsonek zekaten harreman bat, en plan, elkarren artean zela, ez uste ez dira inoiz bikote izan bine zela, elkarren artean den guztian retoak egitea. Eta doaz, bai, eta bat uste duzela Marion Cotillard, eskezakit, frantxesa uste dut esango nukela zela pelikula. Berdin da, gogor bilatuko dut, eta ez dut esango, ze, bine, bueno, bai. Vale. Bai. Ados. Nezagiz pelikula den nola esan da, baina igual ikusiakoat ez dakit. Ezakit. Ez que gogoratzen izazkeneko estenaz, eta ez dut spoilerrekin nahi, en plan, super heavy. Bale, hiliten da lago zerbait. Ez dut kontatuko. Vale. Bueno, Komedia bat zen, Vale, Before Sunshine pelikulan erabaki txiki baten ondorioz bien artean lotura sakona sortzen da, baina denbora mugatua da. Pelikulan aukera pasiba eta ziurgabetasuna nahazten dira eta etorkizun erabat zehaztu jabe batean geratzen da dena. Bai, ez dakigu horrerantzean zer. Ez kontatuko lehenengo pelikularen bukaera. Dakiguna da, beste 2 pelikula daudela. Ah, vale. Vale, biko bastiarekin lotura. Bai? Adibidez, Jesse eta Celinek etorkizunari buruzko aukera bat dute. Elkarrez hautzen jarraitu edo bide bereiziak hartu. Hori izango zen biko bastoia. Beste puntu bat ere bai. Filmaren tensio nagusia erabaki bat hartzeko momentuari eta une bakar horrek takarren eraginari lotu dago. Eta beste puntutxo bat ere bai, gaurko kartan bezala, protagonistek aukera bat hartzeko unea bizi dute, baina ez dute jakiten erabaki horrek zein bide karriko dien. Hau da, biko bastoiak ez ezu esaten hau lortuko ezu bezik eta aukeratuko ezu, eta horrek bide bat edo beste hartzen eramango zaitu, baina ez dakizu bide horrek zertan eramango zaitu bere hortan. Pelikulan amaieran, 2 protagonistek beste aukera bat izango dutelakoan agurtzen dute elkar, eta horrek biko bastoiaren aukera ez egitea ere erabaki bat da, azpimarratzen dut, ideia hori azpimarratzen du. Eta ez duritzen, pelikula maravilloso bat. Ez dut ikusi. Gaurko bigarren pelikula. Bigarren pelikula da The Lobster, 2015koa. Joder. Claramente, o sea, ingoiezu nire ze bat asuntxitu. A ver, es que, bueno, vale, ez Ez da, asuntxitu jazu, no pasa nada. Ez egiten, o sea, nire ze bat hori izan zen guztiz kasuala gaina, así que... Ez esan hoi, bueno, ya está, venga, pasan jarraitzea. Ez bai. The Lobster, pelikula, 2015koa, Yorgos Lanthimosena. Tipo greziarra da, eta da zuzendari super interesantea. Gero bukaran kontako izuet ze pelikula gehiago ditun, nagoen apuntatzen, ze bestela zuk zei, bale, ya está. The Lobster pelikula izango zela euskeraz nola da langosta? Txoño, inen esango dut, otarraina. Otarraina? Otarrainxka da langostino. Bale, ez da otarrainxka, da otarraina. Bueno, otarraina pelikula, The Lobster, Yorgos Lanthimos zuzendari greziarrarena da esan bezala, eta distopia sozial bat aurkezten du, non gizarteak bakardadea eta bikotarik eza zigortzen duen. Hola esan da. Ja, distopia. Ez bat distopikoa. De hecho, zer, igual distopikoa da atorren osteko hau, ez? Gizarte hontan, pertsonak hotel modukoetan biltzen dira, eta 45 eguneko epea ematen diote bikotekidea aurkitzeko. Bai, da, zu imaginatu, zaz hotel batea, bakarri zaudelako, eta zelako persona guziz asozial bat dirudienez, eta orduan baituzu 45 egun bikota aurkitzeko hotel horretan. Izan behar du benetako maitasuna, ez du balio esatea, nizurekin da ezta. Horretan, utxe egiten badute, animalia birtuko dira eta basora biariko dituzte. Bai? Bueno. Hau da, zer? Ez bada orain bat bihurtzea gero izatzeko eta... Bueno, protagonista, David, dela Colin Farrell,
emazteak utzi ondoren hotelera iristen da, eta itsas otarrain batean bihurtzea erabakitzen du, ez baldin badu lortzen bere helburua dela bikote bate lortzeaz. Une batetik aurrera, bakartien taldera egiten du. Bueno, kontua da hemen, hotel barruan zauden enean, gontzatezkela hor, eta ostegun ez da bestela animali bihurtzen za bukaeran. Eta biletu barezu familia bikotea. Zer gertatzen da, jende batek ies egiten dula, eta bide ditzen zaie bakartiak. Eta dago bakartien talde bat basoan. Eta zer gertatzen da, hotelean bilatu barrezun bezala maitasuna, bakartien taldean, hau da, basoan bizi baldin bazea ezin dezu harreman afektibo erik izan. Ezin dezu maite mindu jendearekin, ez? Eta orduan momentu batean Colin Farrelek, hau da, Davidek erabakitzen du lekua gutzi eta basora jutea. Zeren, bueno, ezautzen du tipa bat hotelean eta ez daizer, tipa da super bihotz hotzekoa eta tipoa ez da, baina hasten da nolate gezurretan berare alakoa dela adieraziz, eta azkenean harrapatzen dira emakumeak, eta orduan juten da salatzera, eta tipo egiten du ies basora, eta bihurtzen da bakarten talekoa. Bertan, emakume miope batekin maite mintzen da. Kontua da, zu persona horrekin maite mindu izateko izan barezu zerbait komunean. Ez bali bakoazu zer, ez dauka zentzudik zu maitasunak supuestamente orduan, emakume miopearekin maite mintzeko aukera dauka zeren David ere miopea da. Eta zer gertatzen da, lehen esan bezala bakarten taldean ezin dela maitasunik egon. Orduan, bueno, ez kontatuko bukera eta dena, en fin, dago erabakiaren kontua hor, ez? Bakarten taldeko emakume batek, Rachel Weissen papera egiten duen emakume miopea egiten du itxu bihurtu, eta orduan tipoak eta emakume itxua den honek egin behar dute ies azkenean, ez? Irira. Eta han performatzen duten nola, eta antzeazten dute bikote diala, izatezko bikote. Eta biak itxua diala. Ez, bat da itxua, eta orduan tipok egin behar duen autua da itxutu edo otarraen bihurtu. Ez? Eta hori da, bukerako galdera, ez? Zer egingo dute du, Davidek? Itxutu edo otarraen bihurtu. Hau da, quisiera ser un pez para mojar mi nariz en tu pecera. Pelikulara eraman da. Bakarrikan plagio ez Quisiera teatzeko. ser un pez. En vez de pez, pues dijimos langosta. Zebe zera denuntzia zerkaten. Bueno, ze lotura dauka, pelikula honek biko bastoiarekin. Davidek etorkizuna erabakitzeko gaitasuna dauka. Zer egin, A ala B, gizartearen erabo jarraitu edo erabaki arriskutsua hartu eta desobedientziaren bide aukeratu. Pelikulak bide gurutzean dauden protagonisten tensio islatzen du eta hautatu gabeko bideek duten pisua aztertzen du ere. Eta baita ere, biko bastoiak bezala, Daviden dilemak bizitza berri baterako aukerak edo porrotaren mehatxua ekartitzake. Eta da interesantea ez. Esan bezala, filmaren bukaeran David etorkizuna norbere esku dagoela simbolizatzen duen erabaki baten aurrean aurkitzen da. Itxutu, ala otarren bihurtu. Eta horrek, biko bastoiaren mezu nagusia indartzen du. Bizitzan aukera bat baino gehiago dago eta aukerarik ez egitea ere ondorioak ditu. Bai, nekarri zuete Yorgos Lantimosen pelikula hau zeren irtzait pelikula oso interesantea, ditu horrelako pelikula estrañoak beti, adibidez, Como matar un ciervo sagrado dauka, edo baitaren nik ikusi bere lehenengo pelikula izan zen Kanino, eta Kaninoko argumentua, ez daukaz erikusikan biko bastoiarekin, baina konturatzeko ze mobidan da. Famili bat zeina ditun seme-alabak, baina seme-alabak ez dira inoiz etxetikan atera, dena ikaste dute etxe barruan. Eta orduan, gurasoek sortu dute mundu paralelo bat, ume hauen zean, ume hauen burutan, ez? Como mundua dezaizera, eta bestea, adibidez, zeruan ikuste dituzten hegazkinak zeren bizidea etxe batean, esi altuekin, baina bizidea ikuste dute zerua. Eta esaten diete, zeruan ikuste dituzten hegazkinak diela paperezko hegazkinak, eta batzutan guraso botatzen dituzte paperezko hegazkinak zespedea esateko bira ikusi erortzen dira batzutan. Eta zein da hemen asunto guztietan gauza turbiona, zeren Yorgos Lantimosen pelikule badukate gauza zalantzagarri bat beti horre fondoan, ez? Esaten dietela, etxetikan atera halko diela, hortz kaninoa, hau da agina, hemen gau, nola da? Letagina. Letagina erortzen zaienean. Claro, letagina erortzea ez da posible, ez bada puskatuta. Hau da, zeren ez dira erortzen letaginak, ez? Eta, hau, ez da txikitakoa ez? Ez, karo, letagina teratzen da ondia zen, ja. Bale, bestiak ez dira letagina. Hori. Bai, kaninoa ditzen den hortza, ez?
Eta orduan hori erori arte ezin diatxetikan, junkaro hori ez da erortzen inoiz. Eta orduan oso turbioa sortzen den giro batean bizi dira aurrak, zeren jazti aur batzu dituzte 16-18 urte. Jarrez dute aurrak bezala izaten ez. Eta da hori, osea, Kanino pelikula da, osea, nahi bere momentuan nola daiteko ez, haustura batez, baina sortu zian nola estrañeza moduko bat ez, arrarotasun bat nire barban. Eta gero, badauzkaia beste pelikula askoz ezagunagoak, La Favorita da, hiru emakumeen historien artean ez daite Inglaterrako zer erregina den, pero erregina eta gorteko beste bi emakumeen arteko harremanak kontatzen dira, baita ere badago beste tema batzuk ikusten ditu. Eta ero, azken urtean oso ezaguna egin den, hau ezakit zein den, ez dakit, igual Maite Bidartek badaki Yorgos Lanthimosen azkeneko pelikula zen izan den, hori da, bai, Poor Things pelikula. Zeinaren gatik irabazi duen Emma Stone, seguruke dela, irabazi duen Oscarra ez. Eta hor, baitare jorratzen dira, hori, izango litzake nola baita esateko Frankenstein gaurkutu baten historia ez. Eta hostia hor moral sozialeri asko behiratzen zaio eta asko behatzen da justu hori ez. Zer den egin garez ere, nola ikusten zaituzten, zer ezagit. Oso guapo da pelikula, aparte gero estetikoan eta ezagit zer da baitare oso interesantea. Eta hori, gaurko gomendio izango zen Yorgos Lanthimosen pelikulak ikustea. Pena merezute denek, denek, hasi eta buka. Argi gutxirekin askotan hobe ikusten da. Ametsen zama arindu genuen, topa eginez euren alde, bat bera ere bete gabe. Aurkitu zaitu ilunpetan horma ezagun bat bezala. Aurkitu nauzu iesean lagunduzun haizea bezala. Ikarak doinu ederrenez kantatu zen Egazti guztiak zeruan hiltzatu dituzte. Mundu honetara jaurti gintuzte, helbururik aipatu gabe, galderek dena bete arte.
Amets, Esan, erabakien inguruan Esadazu. dijo alko saioa. Zer emondagatzuzuk erabakikin? Bueno, ez erakik hartzeakin zuzenan, sino erakien aurrean jartzearekin. Eraki bat datorrela dakizu, eta eraki bat hartu barko duzu. Zer emondagazu horrekin? Nik esango nuke erabakiaren arabera. Zait berdin, iruditzen zait, badaudela erabaki batzuk, oso argi ikusi, batzutan oso argi ikusi ezakidala, zer den egin behar dudan, edo sentitzen duela egin behar dudala, eta beste batzutan topatu naiz erabaki batzukin, lehenguan justo gaina nire Barzabalekin eta hitz egiten goatentzia santzula, justo sartu zenian, bertxotan ez dakizera, eta horrek eskatu dion denbora, eta beste gauza batzuk albora utzi behar izan ditula. Eta badakat sensazio bat izan ditu dela erabaki batzuk bizitzan, igual baizkila banekiela aukeratzen duen aukeratuta, uko egingo dio zerbaiten niretzako garrantzitsua dela. Hori igual gero horrexo baletuko izut ere bai. Zer gertatzen da aukeratu gabe utzi dugun horrekin. Baina bai, nik ez daite erabakien kontuarekin, esango nuke, zer jan gaur pasta edo arroza ez ziturritasunik sortzen. Baina haude beste erabaki batzuk sortzen diatela ondo ez asko, adibidez zehatz bat. Egon naiz boltak ematen nire txakurraren osasunari, eta oso soldua da, enez kontziente izan oso soldua dagoela, eta baten istripu txiki batekin, mugikortasuna galtzen ari da, ez da izer. Eta errepente aurrekusi gabeko zerbait gertatzen ari da, eta nik aurrekusi gabe nuna da, zeren ez nun nahi erabaki bat hartzeko egoera horretan jarri, ez? Eta, ostia, izugarrezko desorostasuna jartzen dut, zeren zuk esan dezun bezala erabaki bat ez hartzea, erabaki bat hartzea da. Ez egitea zerbait egitea. Eta, ostia, konturatu naiz, erabaki jakindare hortzegun zerbait zela, hau da, kasu hau heltzen denean, ez, egoratzen eta zure, maite ez zuen animali bat, dagon oso egora zorgarri batean, eta oso egora osasunez kaltegarri batean. Zer egin kasu horretan. Eta naiz kontziente izan, zeren ez dio leku egin honen inguruan pentsatzari, zeren oso egora mingarri egiten zait orduan. Klaro, hor dagoen erabakien inguruan ez pentsatu. Eta horren etortzen ari zait, justo, erabaki hori nolait ez, erabaki hori bere gortzintasunean dela. Bale, orain arte ez du pentsatu. Baina, igual arduraz jokatzalitzake lehenago pentsatu izana. Orain zer egingo ez honekin. Eta, klaro, hartzen dute leku emozioek. Hartzen dute leku batez ere zuk eta ez besteak, ez? Eta igual horrek baita ematen du zer pentsa. Erakien inguruan pentsatzen, noiz pentsatzen dugun erakien inguruan. Ez dakit. Ez datoz ondo formulatua, baina, orain eraki baten aurrean egonda, demagun ekiz. Nola funtzionatzen dezu amets? Baukazun metodologia bat erakik hartzeko, intuizioak, kanpo epaiak, utilitarismoa, pragmatismoa, zer gidatzen du zure erakitzeko ze hau? Berriro, mugatu behar dut erabakien kontua. Nik adiezuk esaten zuen adibide batean, uste dut, imaginatu, zer egin, ez? Eriotza hurbil daukagunean eta zer erabaki hartu dela. Uste dut, niretzako lehenengo erabakia hartzeko baitela beti partekatu, nik behar dut. Uste dut, nio naitekela eta uste dut dela modu bat, ez gustatzen berezik hitzak distantzia emozionala, bina, nahi duan esan da, uste dut ere emozioetatik hartu daitezkela erabaki honak, ez dut nahi egin, ez, arrazionaltasuna emozioen gainetik dago, batera daude, eta gainera, segure, berdin da, nahi sartuko debat horretan, arrazionaltasunen ere emozio daude, bina nahi duan esan da, zure subjetibidadean zaudenean, eta ez, gauzak hurbileti bizi dituzunean, nik behar dut, ezakit ez, besteekin hitz egin, besteek nola ikusten duten, beste pertsonak ere implikatuak egon daitezkenak, ez, kasu batean baldin bada, ez, imaginatu aigeala, familiar bat eta hitz egiten, ez, berdin zait. Edo zer egin, ez, egoera baten aurrean, uste dut, partekatzeak nahi asko laguntzen dira, eta uste dut, azken finean, adibidez zure kasuan erabakia zurea da, ez? Bino besteekin ikustea, beste ikuspuntu batzuk ikustea, eta beste batzuk agian nire hurbiltasun emozionala ez dutenak, edo ez dutenak, ez? Hor ez da baldintzapena, bino ulertzen diazu, ez daukatenak karga hori entzuteak niretzako
laguntza handia eskaintzen du eta beste perspektiba bat ematen du. Eta gero ni bai joko nuke, beste, uste dut nahi hor printzipio goren batzuk, Platonen ideia ez, garrantzitsuak sartzen dira jokoan, hau da, ni pentsatu behar dut ez, osea, pues, zer da etikoa, zer den justua, zer den ez, kasu honetan niretzako da ez, zer da duinena, zer da olako gauzen inguruan pentsatu beharko nuke. Beste erabaki mota batzutan oso desberdina izango litzateke. Osea, nik dakitena ezakin nahi sartuko gehan beste erabaki hauetan, bino niretzako adibidez, eta aipatu nun lenguan nereakin, eta gaur ere, eta ezakit, iruditzen zait, denboraldi honetan horri bueltak ematen izkidala desente, nik dantzan, osea, ni dantzan hasi nahi zenetiko hain, eta zuk esango esaten bat krisia bat dela, asartuko nahi. Nahi duen esan da, nik alderdi artistiko oso ni den zerbait da. Sentitzen edo iritsi naiz konklusio horretara hola definizio bezala argi ikus esatega en plan de, hostia, da ez nire bizitzako zerbait oso importante eta behar dudan zerbait da eta betetzen hauen zerbait da. Eta horren aurrean adibidez ez, erabakiak hartzea batzutan kosta egiten zait, iruditzen zaitela, osea, inoiz bateragarria izango ez den zerbait. Eta hor zer den, ez, justua zer den, eta inkluso batzutan iritsi naiteke ondorio batzutara ez dela ez bata ez bestea, hobea, hau igual biko ezpatara iristen genean, aipatu ezakegu, zedan nire tarote, uste dut tarot barajako karta frustrantena da, biko ezpata. Biko ezpata da terriblea, eta erikoare bai. Esaten izunen amets krisi bat, esaten da krisi bat zeitan, zure funtzionatzeko formak, elementu batzuk, gauza batzuk, alde batzuk, ez ezkizuten funtzionatu edo ez dauden asetua, eta orduan krisi bat sortzen da, eta horrekin ematen zaitu hori asetzera. Krisi itzen ez dituen zuen. Krisi, Ez dut krisi itzen zuen. Krisi, esan dezetu nahin. Ez esan hau dela krisi bat dantzaren kontua. Evidentemente, dala fase kritiko baten osteko. La crisis de los 30 esan izune aurreko zain zaizer, eta hoi, como la jaja meski badago ere bai horrekin notuta. Hau da, 30 urteetara heltzen geha, ze bizi espektatiba pertsonal bete ditugu, ze espektatiba sozial bete ditugu, zeintzuk ez, eta nola bizi dugu guzti hori, eta hor sortzen dira ustura hainbat, eta horri aurre egiteko forma desberdina ditugu, ez? Zentzu hortan, nahi krisiak irutzazkit super interesanteak. Eta beharrezkoa, de hecho, usten dut, hori ez, ikusten dira como 40 urteetako krisiak, 30 urteetako krisiak ez zer, ikusten dira pertsonen gabezi baten moduan, ez, nola daite, personalidadeko krisian zeren ez du asumitzen ez da gizer, edo ez daukaldutasun nahikoa, edo ez da gizer, eta como ez krisia dia revisiorako momentu superinteresantea, eta beharrezkoak orduan, nik esatet zentzu positiboan. Eta gero hartu ditut beste askotan autu batzuk esan zuet, ze metodologia ezagizera eta uste dut autu arriskutsuenak izan daitezkela ez badira benetan, ez? Osea, ez dienean benetan kontzienteak, hau da, autu asko hartzen ditugu, askotan inertziaz, ez? Guztiz, berdin da, osea, zaudelako ezakit nun, batien horbaitek proposatzen dizu zerbait, ezakit zer, eta bale, pues ezakit zer, eta batien enbroi batien igual sartzen zera benetan, ez? Adibidez? Ez dut adibidere jarri nahi. Bale. Bai. Bino badaude zalantzak gauza batzun inguruan. Bai, eta badao... Esan zian tipoatek abernezunin podcast bat, arrepente bena podcast. Ez da kasua, inondik inoare. Bai, badago adibidez nahi Amanda Palmer asko gustatzen zait, badakizue. Eta Amanda Palmerrek, behin esaten zunez, bere behantzako bizitzan ikasi berri izan zuen gauzetako bat da, osea, ilusio pila bat ditura eta gauza asko nahi ditula, eta jakin, naiz eta gauza asko nahi dituen, eta igual nire ez, checklistan ditut, asko zituela egingo, osea, ezin izango dudala. Eta horrekin ere jakin ez lasai bizitzen. Da gero baina gertatzen da gauza bat dela, como, nire checklistan dago hau, nire egitekoen zerrendan ez aizer, eta askotan gertatzen da, egiten dituzunan horko zerrenda hortako gauza asko, hobe izango zela, espektatibetan geratzea. Bagizu? Bai. Diote, ez da, bada aldarri bat, gauzak ez betetzearen gainekoa, ez? Ez da berazkoa dena egitea, irrika sortzen digun edo sortuko ligukuela usten dugun hori dena betetzea. Ez da beharrezkoa. Niretzako alare, Amanda Palmerren osaketa naiz eta benetan bete, osea, egongo dira gauzatzuk igual oso garrantzitsua dira zuretzako bizitzan eta oso zea, eta alare ezingo dituzunak egin, eta ez dela ezer gertatzen. Osea, ezin dela, ez, uste badaola gaine, ez, autuen inguruko garai batean bizigea eta dena da ez, autua da autu goberen ezagizera, eta badirudi autu batzuk ez,
aukera batzuk ez dituzula galdu, edo galdu badituzu da benetan ez dizutelako, ez zutelako hainbeste, zuk esan entzuna bezain beste edo betetzen, bada, pues, bueno, badakizuenik ez nire bokazioan pedradakin badirudi lortzen baldin bazu, ez? Zure bizitzan pianista izaten dirua irabaztea hori zela zure benetako bokazioa, eta momentu batien erabakitzen baldin bazu zure denbora librean joko zula pianoa lagunentzako, orduan ez zitzaizu nahi beste gustatzen, bestela bukatuko zenuken, Guztiz. ez? Bai, guztiz. Honekin denakin lotuta, amets, ezagit iruditzen zaitzun zuri behan, ematen du heldutasunarekin dagoela lotuta erakik hartzaren kontua, ez dira? Esan nuke, erakik hartze baino eraki gogorrak edo deserosoak hartzea dala heldutasunarekin lotzen dana. Heldutasuna bera, kulitzak izan, erakik hartzea? Jo, ni hemen jarri naiteke oso tipo soziologia, ezakizea, uste dut gure garaiko zerbait, bai, heldutasunarekin bai, bino uste dut ere gure garaiko zerbait dela. Hau da, lehen zen egin behar zena, eta hor geneukan ez, moral oso indartsu bat, berdintzai joten baldin babea ez, kristaua izan zitekena, berdintzaiten garai ez modernotan edo industrializazio ondorengo garaietan fordista ezak zerbait zer zela, en plan de, bueno, pues zuk lan bat izan bizitza guztirako familia bat ezak zer, eta oso gauza ertxatzaileak izan zitezken, eta noski biolentzia asko sortzen ziren horretan, bino ez dut uste autuen inguruan daukagun ez gaur egun bola handi hori, ez dut uste betidanik izan denik, eta ez dut uste berez edo naturalki heldu izateakin. Osa, badaude ardurak bai, bino autuak guk gaur egun ulertzen ditugun moduan behintzat, ezakit. Bai, sujetu individuala aski egiten duen hori da autua egitea. Oida. Bai, zendu da, askatasunaren ikuspegi zehatza, bez? Kata zertatzen da zentzuetan, ez da nemakigu zer egin ezkea heldu, ez? Osa, zalantza beti dago, esan nuke. Bai, eta nik gauza askotan gaina, eta hoi da, eta zer da erabaki zuzen, eta zer da erabaki, hau da, ez? Pues, erabaki zuzena edo da, hartu zuen erabaki eta punto. Osea, aukeratu etzuna beti idealizatuko zu, eta beti ikusiko dituzu ez, galdu dituzun gauzak, positiboak izango zienak edo zer galduz, osea ez zu pentsatzen egongo nintzen, ez imaginatu nik esaten baldin badu jota, ze gertatu izan, ez? Ze gertatu izango zen ni jun izan banintz Madrilea eta ikasi izan banu ezakize bakize. Claro, idealizatuko ditut gauza asko, pentsatuko dut, ezakize, ez dut pentsatuko egongo nintzela igual pixu bat batian 8 pertsonekin konpartitzen pixua, kalkiler supergaresti bat ordaintzen, turnoak iten kamarero bezala ezakize ordu arte sortzen zuen zure ez autuen inguruko relatoa betik irabaziko du, ez da erreala. Claro, sin duda. Hau da, zerrenda horretan dagoen guzti hori ez bete, osea, nahi bai, baina beteko ez ezun hori, beteko ez ezun horrek sortzen duen frustrazio, sensazio hori, horre egiteko ez dela, como, ja, bueno, eski igual da dena zure espektatiba, zure fantasia, zure gai horren inguruko erotika bat, eta ezen beste gertatuko zena, ziurnik ezen pasako hori, zure buruan dagoen hori, eta bueno, ondo dago, egotea espektatibetan, egotea asmoetan eta ez betetzea ez. Aipatu izu goza bat dela zalantzaren kontu hau, niri gustatu egiten zaite zalantza ez, uste baugala potentzialitate bat, eta baitare, honek, nolaitez, izten diolatea, akatsari egon daiteken beldur horri ez, eta bai nahiko nuke ekarri akatsak egiteko aldarrikapen bat, akasartzeko aldarrikapen bat. Zeren, zalantza ez dolima dago hartzen dogma da, hau da ez dolima hau zalantza gauzen horrean nahiko dogmatiko bertzen da guztia, eta akatsi gabe ez hau ikaspenikan, hortaz akatsak egin zagunez. Gai honen inguruan, akatsaren inguruan zehazki, Halberstamek idatzizun liburu bat, beste jatzitu liburu asko, baina bat jatzizun, izen hauna El arte queer del fracaso. Eta bertan esaten du, porrote egiteak, galtzeak, ahazteak, desmuntatzeak, desegiteak, zerbait izatera ezeltzeak eta ez jakiteak izatez, munduan egoteko modu sortzaileagoak, kooperatiboagoak eta harrigarriagoak eskaini ditzake benetan. Karo, porrotak edo akatsak aukera ematen du normatibotasunetik kanpo bizitzeko, eta berak behin da berriro behiratzen dio akatsari zentzu honetan ez, hau da, akatsa da arabutikan kanpo dagoen hori ez. Eta zentzu honetan baita aerosozialen presioa seizteko forma bat litzake akatsa ez. Akatsak edo porrotak konformismoari uko egitea eta alternatiba bilatzea albidetzen du nolaita ala beharrez ez. Eta honek, hau da, arrakasta ezak heteroarauaren eta kapitalismoaren logikak zalantzan jartzen ditu. Guzti hau, Halberstamen liburu honetan oinarrituta ez. Akatsak egitearekin zer eman. Tukau. Zaila da.
Iristen zait galdera oso potolak dina izkiazula gaur. Osa, denakola oso... Ez, bueno, alituzu egin, eta ero rebotatu neri, eta nik... Lasai zatituko ditut, en plan de pelotita txikiak. Bai, Halberstamek hemen niretzako hausnarketa oso interesgarri bat iten du. Eta bai esaten du gaina, osea, akatsa, benetan akatsa bezala bizitzetik hau da, aipatu zu ez, bai, frakaso bezala bizitzea, eta, ez como, ikasingo dut. Eta sentitzea, osea, nik egitura honetan ez daukat lekurik ez dut, eta hortik datorrain zuzen ere, hor daukagu benetan, zu beti baldin bazaude, ez, imaginatu, egoazen gorputz normatibo bat izateko, ez, hau beti baldin bazaude aukera horretan erdi kanpo erdi, baina ez uste baldin baduzu benetan, ite baldin baduzu kirola, ezakizer, beti komila tartean eta noski landu daitekela, absolutotara hain nahi baina beti egon daiteke horrez, desira bat edo ez horretan enkajatu nahi, eta bueno, eta menpekotasun bat, ez, kirol gehiago behar dut, ez goain, berdin zaitez, gabonak pasa zaizkigu dela gutxi, gabonak pasatage, hain ningo, ez, hasiko naiz kiroldegian zenbat, pertsona ikusiko ditugu kiroldegian, hilabete honetan, patien apuntatu dienak, ezakizer, eta baldin bazea gorputz bat ez dena inundik inoa ere kabitzen, alabeharrez beste zea batzuk sortu behar dituzu. Eta hor, ez, sortzen den gaitasuna gauza benetan, ez, berriak sortzekoa. Eta hortik aipatzen du, ez, akatsaren kontua. Eta akatsarekin, pues, berriro nire ustez, bai, badaude gauza batzuk, ez, pentsatzen baldin baduzu adibidez, ez, gurasotasuna edo pertsona batzun zea zaintzanik, hor, aspalditik, konstiente, osea, hor akatsa akatsa deitu daiteke, baina bai izan zen ez, osea, nik hau ez dut inoiz izango, ez dut inoiz lortuko, eta horrekin nolabaiteko pakia innun modu, ezakitzen besan ez, erakutsi diguten Disney moduan. Baina gero beste gauza batzutan igual, ikusten baldin badut, bai, ez, sartu nahitekela arauan berdin zaitez, izan daitezkela eske berdin zait, osea, prestigiozko, ez, bibilbideak, ezakizer, bakizer, beti dago tensio bat, eta beti dago nire ustez ahots bat zure barruan esaten duela, jo, enkajatuko banu, ez, osea, ezakizuk nola bizi duzun. Akatsaren kontu hau, bai. Potentzialitate bezala teorikoki eta bastante ezki personalki. Osea, diot, ni adiez, arabaren kontu guzti hau, osea, oso bat nator, ni adiez, gorputzaren kontura jetxita ez, gorputz normatiboak, ez normatiboak, eta izek izan emakume eta beste, eta egia da, osea, nahiko dut eta defendatuko dut, nik ere gorputz arautikan urruntzen den gorputz bat izatez aizer, baina marikoi bezala iten zait ez desiragarria. Nere burarentzako arautikan asko urruntzea. Hau da ez nahi asko urrundu, de hecho hain evidentemente gabonak eta ero baina ez bakarrik, osea, gabonetan izan da, bai, zentzu batean deskontrola janari eta ez aizer, baina azken hilabetetan ansiedade gehiago izaten nahi naiz, eta osea, helduen naizen arren dorminak hartzera lo egiteko, banabil oso gaizki jaten, oso kirol gutxi egiten, ez kirolik ez egiten, ez aizer. Eta horrek azken baitere gurpiltzoro bat da, eta ematen zetu ez, okero jatera eta ez aizer. Eta urruntzen abiela ikusten dute arautua dagoen gorputze desiragarri urtatikan, eta ez edo sondore ematen. Osea, frakaso bezala bizi, baina ez frakaso... Osea, nabil bizitzen igual Halberstamek esaten dut zenturetan, derroi, nahiko gaizkira batean naiz guzti hau. Eta izetera egiten bestela kontu batzuk ez. Orduan da interesante hau, porque oain esaten zenun bitarten guzti hau, nego pentsatzen ez guai, porque ematen du ondo ez horri, hau da, gaizki sentitze horri ematen dio baitare leku bat, eta esaten du baina eske hori da, ez da, el arte queer del fracaso esaten den porrot hori ez da, porrot bat zeinak daukan atzean Mr. Wonderful bade, tia tranqui ikasiko ez du, tia tranqui honek erakutsiko dizu da gizertan, eskino, dakar ondo ez bat, gaizki sentitze bat, benetako del palo, ez eta enkajatuko, ena izango desigarret, eta izte sentipen batzuk diel nahiko jodiduak. Hau esan da zaila egiten zait, adibidez, nire nagoen sentitzen ezen guzti honen aurrean, ez garatzen hastea estrategia batzuk dienak matxakoian ere gorputzarekin dela kiroleten hasiko naiz, dieta bat jarretukot, piso galdugot, eta zaizer. Itetzei supertzaia horrez erortzea. Mezuetan ez erortzea. Zeren araua da horren totxoa, eta uste askotan ematen du, araua zitzaiten dugu, eta derrepente gaitzala gure erantzukizuna gainedikan kentzen eta esaten eske arauak behartzen dago goitera, ez da dieta bat ingoet. Eta badagoela baitere autu bat, baina oste egiten zaiz zaila. Egiten zaiz zaila, zeren hau lotze balin badezu bakarda dinamikekin, lotze balin badezu desiragarritasunetik kanpo geratzerekin eta bar, egiten zaiz zaila. Bihurtzea, hori ez, Halberstamek plantatzen duen hau, egoteko leku bat.
Ez da, como Jokin Azpiazuk planteatzen duenean baitare deserosotasunaren gaitasun edo ez, bai, gaitasun sortzaile eta ez da izerau, da, como, ja, baina jendeak ezin dugun deseroso lekuetan geratu nahi baldin bada. Eta ostia, nire egiten zaizaia geratzea lekuenetan, eta esatea, eta noin goaz palante, osea, goatzen izan dela bi urte, oparitu zeniala liburua superpotentea eta interesantea. Irakurri zenun? Nonik ez, nagator pendiente, osea, orain irakurtzeko, porque, vamos, nago en plena crisis honekin ez, da lodifobia eta baitare arrazalizatuak eta guztia naztitu, como eje desberdinak justu honi behiratzeko, eta esateko ez da ona, osea, zure gorputza ez dago gaizki, dagona gaizki da, jendartean hegemoniko den begira, hau ez, gorputzaen gainekoa ez, gorputz lodiak, arrazalizatuak eta bar. Eta iruditzen super interesantea, eta horra nahiko nuke gerturatu jakindare barruan badukatela bulkada oso totxo bat, dala nahi dut gimnasioen ez dungo porque gorrotu ez espazio hori, osea, iruditzen espazioa super anti... Osea, ez dait anti-ni, osea, ez dait gustatzen, sentitzen ez daizki. Baina egiten zaizaia, ez hastea dinamikak, ez abiatza dinamikak, zentzuak eramango nauten mendira, jatera ez da ginola, eta beste bakizuta ezena, irori hor. Baina, da, osea, indarra, kanpoko indarra hau da nahiko, netzako ez da nahiko gorra. Netzako hainbat gauza. Hainbat. Lehenengo, uste dut, klabe oso handi badela, onartzea eta jakitea nun zauden, ze denak gaude momentu horretan, hainbatetan, eta ez gertatzen etzako arazon dina da jendeak, osea, bere buruai konbentzitu nahi dionean, en plan, ez, osea, hasi, nik mobila izaten dut demo guztian gainean, ba ez pare, ezakize, bino, ez daukat inungo dependentziarik, ni sare sozialak erabiltzen ditut, bino, nahi ez diate afektatzen, osea, niretzako hor dago, ez, arazo potoloena. Eta geho, bestetik, oain aigela ez, jateaz eta hola hitz egiten, eta badao alde batetik, ekarri behar dugu behin nutrizionista bat. Gabriela Uriarte da nahiko kainerazken boladan sare sozialetan eta holako gauzekin, eta esaten, osea, desmitifikatzen dieta kultura, desmitifikatzen, ez, osea, esaten du, osea, evidentzia zientifikoak gero eta argia gauzten du, dieta restriktiba bat egiteak beti, datkarrela porrota, osea, beti, ez dela lortzen. Askoz ere kaltegarriagoa dela, osea, bueno, ez hasiko hain, ez enumeratzen ez guztiak, osea, gorputzeko pixua asko igo eta jaistea etengabe, askoz ere kaltegarriagoa dela giza metabolismoarentzako, pixu konkreta izatea, ez gizartean esaten dena, ba, zu izan berko zenukera, baina gehiago izatea baino. Eta bai uste dut, eta hemen dago, eta nahi gertatzen zaitere bai, zenbatetan, gaur inguruan hitz egiten dugunean, zenbatetan, zuk esaten zunez, jungo zinateke benetan, ointxe bertan izango zenuke presio hori ez, berdintzai mendira juteko edo ezakizar jateko osasunagatik bakarrik izango balitza da, zure gorputzean inongo aldaketarik ez balu izango horrek. Zenbatek esango genuke ez, edo zenbaketek, osea, mendiarena? Berdintzai mendiarena edo, osea, eta dagola elementu, eta uste dut, lanketetako bat bai dela, harreman aldatzea, bai janariarekin, bai kirolarekin bai dela, osea, eta hor iruditzen zait, lodifobiaren aurkako diskursotatik eta hola, kristonek arpen potenteak indiela lalatxusek, ez? Urte zarrean aipatuzun adibidez, ez? Gorputzak ulertzea, osea, ez bakarrik edo zen gorputzek pena merezuela, baizik eta zure gorputza dela tokitaren amaten zaituna dansatzearen ari, dantzatzen disfrutatzen uzten dizuna, sentire araz, osea, zuri eramaten zaituna tokitara ikutzen laguntza, osea, ez, zuren medioa dela, osea, eta horrengatik ja bakarrikan da baliotsua, bai? Eta orduan harreman aldatzea janariarekin duen harremana, kirolerekin duen harremana, zure, osea... Behin, eski usten dut, hemen, iten degula, utzi parantesi txiki bat, bale, barkatu ardu, potota. Eta, jazu zaitu. Bueno, esango nik orduan tetrokuz dezu bitartan. Bai, noski. Parantesia da, hau planteatzen denean, zentzu individualetan gaindituko dugu zerbait moduan, bideuko erretik gangoaz. Noski. Osea, zalantzi gabe. Hau da, gaur egun dauden mehartasun eta loditasun patologiko asko, esango nuke, loditasun maila asko daude eta mehartasunak ere bai. Dia, bakardadearen eta individualtasunaren ondorio zuzen. Hau da, nik nire esperientzien adibidez, egon izan naiz zenetan bakarrikan denbora asko etxean, topatu eta nire utxuna betetzeko topatu den forma bat da janaria adibidez. Eta ansietate askori aurre egiteko topatu den forma bakarra da janaria. Eta gaina janari zehatz bat, dela prozesatu eta ez da izan. Enkanbi, egon izanetan jendearekin elkar bizitza espazioetan lan egiten, sortzen eta ez da izan,
batean nire janarekin dagoen harremana aldatu da guztiz, goitik bera. Osea, ez da berdina, no tiene nada que ver. Eta orduan, da como, hostia, eske, ohitura osasuntsuak, ez dakit, horrekin ontaz itzeten nintzen baitare urtezarra inguruan lagun batekin izarekin, eta berak, osea, itzeten genden nola horrek laguntzen zuen pila bat, deszentratzen bizitza, edo zentratzen bizitza benetan importanteak zein gauzetara. Eta adibidez, irutzait, pasakeri bat nigotea orain, nire buruan matxakatzen eta estrategi bilatzen pisua galtzen hasteko eta zer, enbede esan hostia eski importantea dena da, adibidez, harreman sare potentea da izate darduan, bilatu gutute estrategiak horri eusteko, bakizu? Osea, dela gurpiltzuro mierdoso hau, eta da como, hostia, ziurnik, nolaitaterako bagea guzti ondatikan dela kolektiboan, hori zen parentesia. Bai, binoztut, gauza batek zula hastiak entzen. Osea, tani joa, hain zuzen ere, osea, zuk kolektiboa egiten zumitarren ere mezuiek etorriko zaizkizu eta mezuietan, eta uste dut, eta hau da, beste gauza askokin hitz egin dugun, bai, beste gauza askokin hitz egin duguna bezala, hau da, berdin zaitez, bikote monogamoa edo zea batez, berdin zait polimaitasuna edo beste harreman eredu batzuk. Pentsatzea ez eske, klaro, ni honetara erortzen izan, arautik anateatzea oso zaila da, baina eske, ulertzea ere, araua ulertzen dugun moduan, janariaren inguruan, edo dietak egitea, dieta restriktiboak, ezak zer, horrek, zoriontasuna ekarriko dizula, bere hortan ere, porrota ekarriko dizu. Claro. Orduan, edo berdin zaite, zea estetikoak, ez nik kriston ziurgabetasuna neukan, eta ni hemen, osea, hornekin edizte bat izan, ez, lasaia, da, bakoitzakin ezala bere gorputzakin nahi duna. Bino ez hori trampan, osea, nik ziurgabetasun bat horre badagola, ez, trampa bat dela, ez, jartzen badin badut zea pixkatazio dialurniko pixkat Espainetan, ja nire buruan hartuko dut. Bueno, edo hasiko zea ikusten beste gauza batzuk, eta ikusiko zea araura sartzeko ez, borroka horretan. Eta beste autua da, beti egongo da seguraski tentsio bat, eta beti egongo da, ez, zure burua maitatzen ez dituzun momentuak egongo dira, ezakizer eta bakizer, bino erabaki horien artean, osea, zein da, ez benetan bikora bueltatuta, ez, zein da hartu nahi duzun ibilbidea. Ala, eta igual hori da... Edo ABBA. Edo ABBA, edo BABB. Edo CEO dineu. Gauzko saian erakin inguruan intzeten aritu da, eta uste den, eta hainbat, ez da, bide zabaldu ditugula baita ere aurreren beste saio batzuetan lantzen segitzeko. Plazera handi bat izan da, eta ez dait, zebi este barru segiko dugun gai honekin, edo beste batekin. Ez dakit, hau ine uste zirik egalitu da, eta nik benten esaten dut, pentsatuko guzin, nik nutrizionista bat egun batean ekarriko. Egun batean ekarriko dugu. En plan kainera guai. Ez dakigu zein, ala. Nik ideia bat emaz badut. Vale. Aurrari dena posible egin berregin ta desegin gabe nera behari dena imposizio tautua ukatzen du bidea urratzeko orain da alabe gazteak ono dena geroko behar ba egun batez baina egun zertako posibilitatien infinitatian itotzen du fatalitatea orain da alabe orain da alabe Ezinezkoa da beti izan naiz
Ezintasuna iritsiko da, nun ekintza bakoitza erabaki bat den, ta horra hasiko gira zahartzen, erabaki bakoitza lagundua baita. Damu batez batzutan, dolumin batez bestetan.